irrusieraz hitz egiten dut. Zergatik txikia nintzean nire ama eta aitarekin irrusieraz hitz egiten nuen. Baina ukrainierean bai, nire amonakin eta aitonakin. Berrogei urterekin hasi nintzen euskara entzuten, lehenengo entzuten. Eta gero urte bat geroago hasi nintzen ikasten euskaltegian eta kalean. Eta orain bai, ni ikasten naiz euskaltegian. Ni bilbotarra naz, eta neure familia eta neure ingurua beti izan da erdalduna. Eta nitzako euskera lehen zan, eskolan ikasi neban gauza bat. Eta bai nire gurasukin da bai nire lagunekin beti erderaz egin eban. Gero lekitzora etorri nintzanean, nitzako euskera esan bakarrik eskolako gauza bat, baizik eta aisialdiko eta erlazionatzeko gauza bat, eta inguru euskaldun batera hurbildu nintzen. Eta gaur egun nire bizia euskeraz egiten dut, eta bakarrik egiten dut erderaz nire gurasukin eta nire Bilboko lagunekin. Hemen bizi naizelako, eta hemengo hizkuntza ikasi nahi dut, eta hemengo kultura bizi. Niri ematen askatasuna eta bizitza soziala. Zeren euskeraz bizitzea eta adibidez nire semei euskeraz egitea, gero ate askoz gehiago irekitzen dutzo, eta neure kasuan bai, euskerari esker, gaur egun irakaskuntzan itzen dut lan. Orduan ez da bakarrik erlazionatzeko gauza bat, baizik eta gero bai, biharretarako eta dozertarako gauza garrantzitsua iruditzen jat, edo baliozkoa. Ni sentitzen dut harrotasuna, pilo bat eta lasaitasuna euskaraz bizi direlako. Neutzako euskera ikastea nimako neban jendia eta euskaldun garenak eta euskara dakiguna euskera zeitzia, zeren bestela galdu ingo da, eta azkenean geure nortasuna euskara zati handi bada, orduan geure nortasuna galdu ingo zan, beraz mesedez egin euskaraz. Animatu euskal kultura eta euskara ezagutzera, zure bizitza aberatzeko.